Sare on guztioi. Konfinamenduan jarraitzen dugu, eta luzerako doa. Forma aldaturik, irratsaio bereziaren edizio berria egitera animatu gara. Bigarrenez. Espetxe barrutik datozen informazioak ez dira xamurrak. Kanpo komunikazio gabe jarraitzen dute, eta alarma egoeran egon bitartean ez dituzte izango. Trukean, 5 minututako telefono dei gehigarri pare bat baimendu die, espetxe sistemak. Hori bai, gordinena, onoko datu hau da. Koronavirus dela eta lehen hildako presoa egon da, Madrileko Estremera espetxean. Iaz, 176 preso hil ziren Estatu Espainiarreko espetxeetan. Eta arrazoiak anitzak izan ziren. Datorren urtean, balantzea egiterako momentuan, beste arrazoi bat gehituko zaio. Birus honen ondorioz hildakoak, hain zuzen ere. Baina zenbaki hutsa izaten jarraituko dute. Berdin, berdin. Gehi diezaiogun, beste zenbaki bat da. 78 urte zituen emakumezkoa zen hildakoa. 78 urte zituen. Kanpoan balego, arrisku sektore bezala definituko genuke. Barruan egonik, ez izan bera arriskuan zegoena. Ez. Bera zen arriskutsua zena. 78 urterekin espetxe barruan baitzuten. Gogora dezagun. 12 euskal preso dire, 75 urtetik gora dituztenak eta espetxean daudenak. 2 euskal presok 70 urtetik gora. Eta espetxean mantentzen dituzte. Salbuespen neurrien menpe gatibu gainera. Eta bai, 19 dira, gaixotasun larria dituztenak ere. Zenbaki gehiegi jasotzen ari gara azken asteetan. Baina ez ezaguna ahaztu pertsonak daudela haien atzean. Astera goaz Sare on konfinamendutik bigarren irratsaio hau. Azidozko ametsak garratzi izan daitezke kolpetik esnatzean zu oraindik bazaude men gezurrak idaztean irensten zaitu egiak lezioa ikasita
konfinamendutik jarraitzen dugu, eta Sarion irratsaioari buelta berri bat emoten saiatuten izan gara. Estaniz hor daukagu teknikari lez eta formakuntza ikastaro iraunkorrak egiten dizkugun pertsonalez, bai guri eta bai virus da biztiari. Eta gaurko saioan bi Aitorrekin elkarreztatzen egongo gara, edo elkarreztatuko ditugu. Izan be hemen dekoguz Aitor Ramutio, Sare Gernikako kidea, eta Aitor Lesartza, Sare Bizkaiko kidea. Arratsaldeon bioi. Aupa egon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, teknologia berriek horrelako egoera bat probesten digute, eta zoritzarrez bizitza virtuala eta bizitza errealen artean alde desentetxu dago, baina printzipioz etxe barruetan sartuak egonik, baliatuko ditugu teknologiak eskaintzen dizkiguten aukera hauek sarea ehuntzen jarraitzeko, modu virtual edo uinen bitartez badan be, eta horregatik baita ere gonbidatu zaituztegu horrelako saio batera. Aitor, Ramutio, zugaz hasiko gara, ondo baditzazu? Ederto, eta utziko zaitugu zure lanean baita ere jarrai dezazun. Eta, bueno, azkeneko egunak zelan daroa guzen ikusite, lehenengo eta behin igual pertinentena izan daitekena da galdetzea, bueno, ze moduz gauz, zelan gauzen. ondo gabiz, nion dino lanien hau, eta, bueno, noizte epaitegizek bakarrik urgentzizko kasuek atara aurrera, bueno, hor jarritzen dugu bierrien, alan edo, bai, ondo, mugutuz ondo. Izan be, Aitor, zeue lanbidez abokatua zara, eta okerrez banago azkeneko gunetan guardian ibiltzara, ezta? Eta seguramente epaitegitako bizitza barrutik baitere eta fisikoki ikusteko eta bizitzeko beharren aurkituko zineteke, zelako egoera dago horra aurrean? Hori, epaitegiz dauz bai urgentzi egoera baten, dauz minimoak direla, batez be, bakarrik dauz funtzionamendu, badauzen atxiloketak eta indarkeria matxistako kasuek, eta hortik aurrera beste prozedura guztizek etenda dauz. Horregaz batera, pasan aztin guardien egon nintzen, aztion bizerbe guardian nau, eta inkluso jarria protokolo bat, nun adibidez, bizertik aurrez, asteletik aurrera, ez gara zetan Juan Bier, kendute kasuren bat, oso berezize, ez dugu Juan Bier, eko bizertik itara. Baizik, etengo dugu telefonikamente, beraz, guzieneko larri. Da, bueno. Vale, Aitor, bueno, zu Sare Gernika Lumoko kidea zara, eta besteak beste azkeneko asteetan, koronavirusen krisiaren ondorio zemondako gertaerak bultzatu izan dutena da neurri moduan, edo gutxienez hartu izan direzen neurriak izan dira euskal preso, eta bueno, gainerako preso guztien dagokionean komunikazioak etetea, eta azkeneko egunetan baita ere jaso izan dugun berri izan da, korreoseko langileen arira eta bar, inkluso eskutitza jasotzeko zailtasunak egongo direla. Azkeneko egunetan, ziurrenik Euskal Herriko hainbat txokotan eta hainbat etxeetan, nunca mejor dicho ez, ezin egona eta egoera artegak edo bizitzen egongo dira senideak eta lagunek, eta gu bebaitere ibil gara apurtxuet ez, babesa eta minimoki gertutasuna alden neurrian ekartzen, bere ingana baitere hurbiltzen, eta ez dakit badakigun, gitxo bera orokorra badan be, zelako egoeratan dauzen, Gernikako presoak, edo Gernika hartute dauzen presoak, zelako errealidea, zer kontaten digute berien zenide edo hurbilekoek? Hori, ondo esan duzun moduen, zenidintzako, presoentzako hain garrantzitsuek diren bizitak eten da dauz, hazikera baten, eten ziren bizek, hau da, kontratu fizikoa aukerukitzeko bizitak eten ziren, eta, ja pasan astetik aurrera, eten die baitxe bizitak, hau da, bizita normala. Hor, baurentzako egorie, ez da epaper erosoa, zatzen batien, presoa eta zenidik eta kalin arteko lotura nagusize bizitak dire, eta bizitak eten dauzen neurri zen, preso negoeri, berez, ja nahiko latzaren neurri zen, ondino aregotzen da. Dana dala, nigo naz zenide paratea, ez da dibidez, oier, momentu honetan nahiko ondo dau, hori bizita barik, baina gitzinez bere kartzela barruen, ez da koronavirus kasurik, eta beste horren beste, adibidez, keparen kasu. Gero baita gorete aipatu, ez dut frantziarran, gobernuek baliatu deu, 5.000 preso, ez bultatzen edo, 5.000 preso, atatinak hartzerdi, kondena betetako
tarte gitzi teke izan presoak, edo adiniko presoak, eta tamalez, euskal presoak ez dire sartzen. Egoera horretan, eta beraz, estatu frantzian, jabitxo eta bar, horrepe, mantentzen dire jartzera barruetan, eta, egoera nahiko eskazien. Horretik, gureta aprobetxe, esateko oin, horren beste denpora, egun hauetan, presoak euren loturik aligaz mantentzeko eta incluso areagotzeko, gonbite bat, herritar guztieri, gutunek irazteko gure presoei. Sondo, egia da, gaur eguena da, martxoak 26, atzo bertarako bageneukan iragrita ekimen bat, apurtxu bete espetxe politikaen realidadearen erpinetariko bat azalarazteko edo azpimarra berezia emongo jotzonari, izan beharko litikena. Apirilako baitere bagenituen zenbait ekimen iragarrita, gertuena nazioarteko osasun eguna dela eta larriki gaixo dauden presoein loturikoa, eta horiek baina batean, momentuz ez, egoera hau zelan dela eta, stand-by geratzen dira, baina zelan gelditzen diren. Atzeratuak, bertan bera? Bai, hori da, guk pasan azter arte, aldein bizin gara, sare gerrikatik, gure plangintzi aurrataraten jakin jebe bai. Segurazki, egoeri zelako azan ikusitxe, zailtasun egongo zirela, gabe egiz dela, ekimen pare bat, ekidugu zela ja, prestatut, adibidez bat, esan duzu ondoi bon, atzorako zen, martxoako gota bosterako, kulturetxigaz elkarlanien, antoletu gundu nalako maingeru itzaldi elkarrizketa bat, unai errazkinegaz, etxerateko bozera maile, eta hoian akabello kaset, urtzi errazkin, eta hoian akabello kasetari moduen, apurbet, bere momentuen etxeratek, atara zauen, adineko zenideen, zailtasunek, bizitaketara juzgo eta bar, dispertsio dara eta kidugu pentsatu batetik hori, kulturetxigaz itzaldi formato horretan, hori, nun, ganera, aparte de urtzi errazkin, batuko ziren, beste ahoz batzuk, apurbet, adinezko pertsonen egoeri azalduz, bai, bizitak egiteko, eta baitxe, kartzelaratu hostien, zelako zeltasunek izan, pentsino diela, bierra dela eta bar, eta hori bertan bera geratu da, eta momentuz atzeratute geratzen da. Hori bai. Eta bestalde batetik, kidugu bai, esan duzu moduen, bai, kidugu bai, osasun mundialen egune dela eta apiriak zazpi dela, eta eukinle Gerniken, Kepa Arnatek, preso gaixoa, bai okidugu antalotute, alako gizakate bat eta ekimen txikitsu bet. Eta hori bigarrena bai bertan bera geratu dela, horrek ez dugu gure esan, larriki gaixo duzen presoen inguruen, eta batez, begure kasuen, zehazki, Keparen inguruen zer ez dugunik egingo, baina, evidentemente, peria zazpikoa bertan bera geratu da tamalez. Eta martxoko eta bostekoa, atzeratute, baina, bai, hor dugu. Laster, Gernikan nahiko efemeri simboliko eta sanguratsu bat edo gauzatuko da, momentuz, hilabete bat geratzen da, justo gaur hilabete bat beteko da, ez, Pien 26an, oindela 20 urte Gernika bombardetu izan zala. Azkeneko urtean sare Gernikak gaia berak duen memoria ekarrita eta berez gure ekarpen kolektiboaren kago baitere adibide moduan hainbat eta hainbat proiektu gauzatu izan ditu, memoria eta eskubide urraketak eta gatazkari loturikoak eta presoen errealitatearen berri emoten dituenak. Eta aurton bebai, badageneukon eta badaukagu eskutartean beste proiektu bat. Momentuz ez dakigu Apien 26ak zer emongo dozkun eta ze egoeta egongo garen. Badaukagu gure aurrikuspenetan Apien 24koa hor behintzat momentuz mantendu dezakegun zerbait dan, gero ikusiko dugu horrek zertara ematen gaituen, baina independientemente ze fetxa edo ze data emoten diren, proiektuak zentzu izanen jarraituko du eta uste dut aurreratzen bagabiltzala konfinamendu egoerak aprobetxauta, ez da, Aitor? Hori da, lehen beste irratzi azaldu da moduen, aurton sare Gernikak, apuru bombardearen testu inguru horretan, dekonplanteamentu da, Gernika zati handi bet, zatitzu bet, preso republikarrek berrerik izuten, eta orduen gurasmoa aurto hori begire, izen da, apirilako 24 barikuen, azaleko zazpiretan, egite halako ibilbide txikitzu bet, Gernikeko presoek bererikiniko
zera, erekin horretatik, eta eraberien, ataratina alako esku horri bet, nun, agertuko zen herriko mapie, eta da jarritxe, ze zona edo ze eraikin dauzen berrekitxe preso horregatik, eta eraberien, eraikin horren, eraikin esanguratsunaren leyenda edo zer bat agertuz. Horren gu, Sare Gernikak, dekolako ezaugarri bet, dara optimismo antropologikoa, eta neizte jakin, data nahiko gertu dauela, eta ez dakigu, posible izango dan, eitxiro ez okubintzen ja emartzen jarri gara. Eta momentu honetan, lokez, bera esku horri ze, gitxiura hori, eta gana konfinamentu eta ordo beka probetxetan, esku horri hori martzan dut, ja dikugun jitza hurrie, dikugu lehien die, edo eraikin esan guratzu horrek identifiketa zeintzuk ziren, edo boto esan da, gaur zer diren, eta bere gara izan, zer izen ziren, dikugu baitxe, berrekitze horren ezaugarri edo azalpen ezberdinek idatzit, eta gu bintzet gure aldetik aldando herri zen, inaldugu den dugu, eta gero, piriko eta laurako posible balitz, ibilbide hori eta bar, plazaratzina, gu bintzet gure tresna guztize martxan dekogu eta bintzet hori, guk ingo dugu, bai, bagabiz. Ondo, Aitor, eskerrik asko gure sare honi irratsaio virtual honetara gerturatutea gaitik. Izten zaitugu lan egiten eta hurrengo arte. Ongo gara kalean edo baiten. Bale, zueri eskerrik asko, aboltza motiarren, eta animo bai zueri, eta bai irratsaioko entzule guztizeri. Aio, gero arte. Aitor. Gero arte. Asesinos de sueños, prepárense.
persiga, sepan estos sueños se enganchan como la drogaína. Y aunque a veces me falte una sonrisa, que la gente, mi gente se divida, desalojen todo lo que me da vida, desde las entrañas siempre para arriba, que volvamos al punto de partida, aunque el mundo sea más feo cada día, aunque mira que paraliza, me persiga, sepan estos sueños se enganchan como la drogaína. Y aunque a veces me falte una sonrisa, que la gente, mi gente se divida, desalojen todo lo que me da vida, desde las entrañas siempre para arriba, que volvamos al punto de partida, aunque el mundo sea más feo cada día, aunque mira que paraliza, me persiga, sepan nuestros sueños se enganchan como la drogaína. Eta Aitor batetik beste Aitor batera pasatzen gara, izan be, Aitor Lesartzarekin baitere hitzardua egina geneukon, aurrekoan baitere egona zegoen, eta hartu genuenkan konpromisu bat, ez? Sarek dinamika berri baten aurkezpen egin behar zuenean, berriro deituko jotzegula, eta modu baten bestean, sare honi irratsaiora gerturatuko sala. Hala da be, Aitor, lehengo eta behin, zelan zauzu? Bueno, aztertuta zupatzu guztiok bezala, lan egiten alden neurrian, eta bueno, egoera honetara goitzen, pizkanaka, eta denbora pasatzen. Azkar konpontzen den. Egia da, nahiko egoera berezia eta kinkalarrian jarri izan gaituela guztioi, eta lehen aipatu dugu moduan, kalean errealitatea gordina edo ez, nahiko erronka handi bat bihurtzen denean, areagotzen da muturreko egoera sistematiko batean bizitzera kondenatu diren pertsonak eta ingurukoari. Konfinatua gaude, luzerako doa, espetxetako egoerak sumatu da, lehenengo gunetik ze errealitate pairatzen dituzten eta agertu izan dira prentsan datu batzuek, bai etxera kemonda, bai sarek emonda eta bar, orokorrean apurtxu bete azalarazten dutenak zeintzu direzen euskal presoen errealitateak. Aitorrek lagin batzuk eskaini digu, berak zuzenean hainbat zenideekin hitz egin izan duelako, eta imaginatzen dut zoritzarrez ez direla kasualidade izango, edo ez direla isolatuak izango, eta orokorragoak izan daitezken errealitatea direla, ez da, Aitor? Bai, bueno, badakigu kartxela guztietan bizitak eten direla, osasun protokoloa dela eta, baina gero eguneroko bizitzan hartzen diren neurriak kartxela bakoitzak hartzen ditu, eta hor dago kezka nagusia, badaudelako kartxela batzuk badakigula neurri bereziak hartzen ari direla, eta benetan garbiketa bereziak egiten ari direla, eta neurri ezberdinak hartzen, baina badakigu beste batzuetan ez dagoela ez direla ia neurririk hartzen, presoak eurak direla kartxela garbitu behar dutenak ia, beraz, desinfektatu barik daude kartzelak, beraz, arrisku handia dago gaixotasun horiek kartzelan sartzen. Denok dakigula ere, kartzela ez dela bat ere garbia, ez da leku osasuntsu bat. Eta horregatik ere, uste dugu, egiten ari gara enfasi berezi bat, gaixoen eta helduen kasuan, eurek direlako arrisku sektore horren barruan daudelak, eta orduan ikusten dugu benetan haien bizitzak inoiz baino gehiago arriskuan daudela, azken batean, kartxela batean gaixotasun hau sartzen bada, oso erraza delako kartxela osoan kutsatzea lehen esan ditudan gauzongatik. Zuk epatu duzu eta lehen ere komentatu dugu, eta gure kasuan Gernikan baita ere preokupazioan azpimarra berezi egiten dugu, keparronategi baita ere egoera horretan edo aurki daitekelako, eta larriki gaixotasuna dituzten preso ez gain, azpimarra baita ere egin izan diozue adinekoak direnekoei, ez? Hemen editorialan baita ere aipatu dugu, ez? Nahiko esanguratsua edo nahiko paradogikoak akotzen artean esan behar, ez? Gordina ez balitzat izango, izan beharko litzateke, kalean dagoen errealitateari enfasi berezi egiten zaiolako, adinekoengan horrelako birus batek ukin dezaken eragina, baina kartzelako errealitatea gehitu ez geroan, adinekoengan sortarazten duena badirudi ez dela bereizten eta ez duela inongo bereizketaz ulertzen, ez? Eta zarengandik egin da bereziki horrelako arreta bat, ez? Lehen goratu dugu, 12 lagun daude 75 urtetik gora euskal presoak direzenak, 70 urte baino gehiago dituzten bi lagun, bi euskal preso egon badaude, eta errealitateak egongo balira kalean,
esango zitzaiena, lehenengo gota behin, izango litzateke geratzeko etxean, ahalik eta isolatuen egoteko gainontzeko errealitatetik, baina aldiz hori espetxean guztiz kontrako norabidean jartzen da. Bai, esan dudan bezala, azkenan espetxa oraintxe bertan egiten ari dena da, preso guztiak, ez da mantentzen ari, kalean mantentzen ari diren neurri horiek zuzaten dituzunak. Osea, arrisku sektore horiek ez dira bereziki zaintzen ari, eta preso guztiak bezala zaintzen ari dira. Kontuan izan gabe, lehen esan duan, azkenean espetxean gaixotasuna ausartzen bada, oso erreza da, espetxe oso dara edatzea, azkenean espetxeak ez daudelako ondo garbituta, esan duan bezala espetxe batzuetan gainera. Ez dira ere ariketa berezi hori egiten ari, presoak dira garbitu behar dutenak, espetxe askotan ere funtzionarioak ez dira segurtasun neurriak betetzen ari, beraz hor egongo litzateke arazo nagusia, eta azkenan sektore hauetako pertsonek gaixotasuna hartzen badute kalean arriskua oso handia da, imaginatu kartzela barruan gaixotasuna hartzeak zelako arriskua izan dezake. Kale dinamika eta aktibazio soziala sustatzea eta jendartearen sektore ezberdinek, gatazkaren konponbidean urratsak emoteko sarea bada, sare bere baitan, eta bazituen inkluso bestelako sektore batzuekin elkarlanean ere iragarrita edo aurreikusta hainbat ekimen egingo zituela, lehen Aitor Ramutik aipatu digun bezala lokal mailan, nazional mailan edo herrialde mailan zeuden batzuk aurreikusta. Martxoaren 19irako larriki gaixo dauden presoen etxeratzea eskatzeko Bizkaiko iniziatiba bat bazegoen, Izubi deiturikoa, bertan bera gelditu izan dena, Osasunen nazioarteko gune egon badago apirilaren 7an eta hainbat herrietan horren bueltan ere aurreikusta bazeuden hainbat ekimen egitea. Kale dinamika bera apurtxue baldintzatua gelditu da eta errealitatea bortitzagoa den honetan barruan, kalean ere lanketa hori egiteko ezintasunak daude eta horrekin zelan gabiltza edo zelan gabiltz horreri aurre egiten. Bai, esan duzun bezala, bertan bere atxeratu behar izan genuen mobilizazioa, orainik ez dakigu zer gertatuko den, ez dakigulako inor egoera mantenduko den, baina ikusten genuen gizartean zegoen emergentzia handia zela, eta zeukala inolako zentzurik guk jendean mobilizatzen jarraitzea era masiboan. Eta azken batean guk ere neurri hori hartu behar genuen ikusten genuen, eta gizartearen neurrian egon behar ginela. Eta, orain horretan ari gara, ez pentsatzen nola egin ditzakegun gauzak hilabete honetan, edo, zenbat irauten duen honek. Horretara dator ere biharko antolatu dugun ekimena edo, eta hori, ez pentsatzen ari gara, mobilizatzeko era berriak edo forma berriak presoen gaia mai gainean jartzeko, gainera orain benetan urgentzia berezia daukalako gai honengatik, eta beraz, horretan ari gara, formula berriak bilatzen, eta ea nola lortzen dugun mai gainean gai hau jartzen, jakinda jendea ez dagoela gai honekin oraintxe bertan buruan, baina, erabiltzen ari gara, informatikak ematen dizkigun aukera berriak edo. Konta iguzu, Aitor, spoiler askorik egin barik, baina kontuan hartuta bihar azkeneko ostirala izan behar zala, edo izan, normalen egiten direla azkeneko ostiraletan hile bakotzekoan, hainbat herritan mobilizatzen direla presoen eta ieslerin etxeratzea eskatzeko, eta referentzi temporali baliatuta, eta aipatu dituzun irudimena eta baliabideak baliatuta, horrelako ekimen baterako deialdi egin duzue sare eta etxerate elkarteak elkarlanean. Askorik kontatu gabe biharkoak zer emongo duen, zer aurrera dezakezu? Esan duzun bezala, bihar ostiral berezi izango da guztiontzat, azkenean presoak bizita gabe egongo dira berriro asteburu honetan, beraz ez da bidairik egongo asteburu honetan, eta horregatik biharko prestatu dugu ekimen bat, bi zentzutan edo alde batetik zenidei edo babesa helarazteko, azken batean zenideek izugarrizko kezka izango dutelako, kalean kezka egonda, barruan gertatzen dena handiagoa da, eta gainera komunikazioa oso txikia daiekin, eta bestalde, esan dudan bezala, presoen gaia mai gainean jartzeko, eta beraz bihar batez ere landuko direnak bada hori zenideekin batera, salbuespen neurri ezberdinak edo landuko dira,
baita ere kultur munduko jende ezberdinak parte hartuko du, eta bueno, espero duguna da ordu erdiko ekitaldi bat edo, eta ondoren nahi duguna da sareak astindu eta bakoitzak bere ekarpena egitea, bai bere argazkiarekin, dantzarekin, abestiarekin, bakoitzak ikusten duen moduan, helarazteko elkartasun hau, bai presoei eta baita ere haien senidei. Gogoratu diguzu zein hitzorduak ze ordu daukan, bata zein besteak, bielkoakoak. Bai, Arratsaldeko 7etan. 7etan izango da ekimena, eta 7:30 dago pentsatuta egitea lehen esan dudan argazki, bueno, nahi dena hori, sareetan jendeak argazkiak bidaltzea 7:30 aurrera. Bi traol erabilita, bata ni etxean geratuko naiz, eta bestea etxean nahi ditugu. Eta horrien bitartez, sareetan erakustea, senidei eta baita presoei elkartasuna, eta momentu zail hauetan, haiek ere duten beharra edo. Aitor, azken galdera moduan, sarek bere batzar orokorrean otsailean Gasteizen burutu zegoena, adostu zen, olako dinamika irankor bateri abia puntua emongo zitzaiola martxoan zehar. Justo koronavirusaren krisiaren lehen egunetan baita ere gauzatu behar zen, eta iragarri zen dinamika beraren aurkezpen publiko eguna bera baita ere, bertan bera gelditzen zela, purtsuet egoeraz jakitun eta zuk aipatu duzun arrazoiak aintzat harturik. Dinamika abiatuko dugu, ez dakigu noz, baina abiatuko dugu, eta alan dabe bergoratu apurtxua mesedez zein zan edo zein da dinamika hori martxan jartzen dugunean baduen funts nagusia. Bai, bueno, esan duzun bezala, justo dinamika hasi baino egun bat lehenago erabaki behar izan genuen aurkezpena bertan bera ustea, esan duen bezala gizartean zegoen emergentzian neurrian egon behar ginelako. Eta, bueno, dinamika honekin sortu nahi duguna da, presoen gaia mahai gainean jartzea, ahalik eta indar handienarekin, batez ere euren salbuespen herriak, eta benetan herri honi esatea, herri honek gehiengoak argi duelarik, etorkizunari begira jarri behar dugula herri hau, iraganetik datozen zauri edo gatazka ezberdinak itxi behar ditugula, eta benetan aurrera begira jarri, etorkizun hogei bat usteko gure atzetik datozenei ere. Eta horren barruan dago presoen afera beste batzuen artean, aurrekoan esan izan bezala ere, presoen afera konpondu behar dugu, eta behar dugu epe labur batera edo bide horri bat benetan bermatuko duena presoen gaia konpontzen dela. Oso ondo, Aitor. Eskerrik asko, gainera egoera berezionetan baitere gure deia onartzeagaitik eta ahotsa emateagaitik, eta batez ere, Sarek azkeneko asteetan bere burua egokitzen jakin izan duen bezala, hemendik aurrerakoari begira, ze irakurketa doze iritzi emoten dan, helarazteagaitik. Zaindu, Aitor, eta zaindu itzazu ondokoak, eta hurrengo arte. Berdin, animo. Berdin, hurrengo baten, Aitor, Gernikan elkarri ikusiko gara, ezta? Zuzenean. Bai, behar duzuenerako, prest. Esan da, Aitor, eskerrik asko. Bueno. Horixe izan da gure sareon irratsaio berezi hau, konfinamendutik egiten dugun bigarrena. Ez dakigu hurrengoan noiz eta nola egingo dugu, baina argi dau, eskubideen urraketak modu sistematikoan eta askatasunik gabe daudenak muturreko egoeretara kondenatua dauden bitartean, horrelako bitartekoak lagungarria bedira bultzada berezi bat egiteko prestasuna izango dugula. Besteak beste, ez ikusten ari gara kalean kinkalarrian aurkitzen garela, jendarte bezala, eta horrelako egoerak baita ere zer pentsatzera ematen gaituzte, eta gure xumetasunean ekarri nahi dugu irakurketa edo gogoeta orokortu horretara baita ere gogoratu ditzagula gatibu edo espetxe barruetan gertatzen diren muturreko egoeretan are muturragokoak bultzatzen dituela izatera
horrelako egoerek. Orain dela egun batzuk, literaturzale eta literatura egile batek horretaz jakitun eta hori baitere bizi izan duenez, horrelako bertso batzuk edo horrelako lerki bat baitere zabaldu izan du horren berri emonez, eta besteak beste gogoetatzen zuen. Eta gogora etorri zait, zenbate jakingo ote duen, batzuek hamarkadak daramatzatela 9 metro karratuko gela batean itxita. Egunean 3-4 ordu soilik patio itxi ez du zikin batera ateratzen. Horixe izan da eta izaten jarraitzen du urteetan hainbat lagunek, hainbat presoek, hainbat pertsonek bizitzera kondenatu dairezen errealidadea, gaurko egunean gainera horreri gehitzen zaio egoera berezi ditu hau, eta anera kalekoekin konektatzeko eta komunikatzeko ezintasunean aurkitzen direla, edo gutxinez are baldintzatuak daudela. Beraz, inozko gehien horrelakoak egitera bultzatzearen beharra daukagu, eta lehen Aitor Lesartza gogoratu digun bezala, biharko hitzordua beziko garrantzia hartuko du, duen simbolismoan eta duen neurrian, baina aldi berdinean Euskal Presotei ez genetxeratzea inoz baino arrazoi gehiagorekin indar berezia egiteko eta aldarrikatzeko beharra dugula. Sare on guztioi. Pam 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 Euskal Herrian